El de rojo. El que acaba de colocar el balón en el suelo. Coge carrerilla y te digo cuando dispare, ¿eh? Dispara. Ahora. Y ahora probar otro disparo. Hacemos la última prueba. Con el último balón que le queda. El jugador que está aquí, ¿eh? El de antes, me refiero. Coloca el balón más atrás. Va a chutar. Te digo cuándo, ¿eh? Ahora. ¿Ha cuadrado bien? ¿Sí o no? Confirma, ¿eh? Sí, está bien sincronizado. ¿Seguro? Vale, pues como siempre a -5. Una pequeña introducción, esta vez un poco más larga la haré. Alineación de Gastedi. Pasamos a alineación de Chingudi. Y empezamos con el partido. Me quito el volumen.
Kaixo arratsaldeon guztioi, zer modu zaudete? Oier Zumarraga nauzue eta ongi etorri beste behin ETB onera pantailan ikusten duzen bezala gaurkoan Gamarrara gerturatu gara Gaztediren zelera. Gerturatu gara gaur eben zuzenean ETB honen gizonezkoen Euskal Liga Seniorreko bigarren mailako 16 jardunaldiko partida izango baitugu. Aurrez aipatutako Gaztedi eta Txingudi ikusiko ditugu aurrez aurre. Minutu gutxi barru hasiko da neurketa, 6etan hain zuzen, 5 minutu barru. Eta jada jokalariak egin dituzte beraien beroketa ariketak. Hortaz, segidan izango ditugu bi taldetako 15-tekoak zelaian, partidari ekiteko prest. Arratsalde hotza euritsua haizea denetik izango dugu, baina armailak ere kolorea hartuta daude, beraz, bueno, temperatura hotza erabatekoa, baina, bueno, temperatura berotzeaz armailak arduratuko dira. Giro ona beraz, armailetan Gamarran, dena prestasierako, Gaztedik etxean jokatuko du, eta gainera etxean jokatuko du, bere bolada txarra eteteko asmoz. Txingudi berriz, azken emaitzak hobetu nahian ere dabil, naiz eta Gaztedi baino sailkapenean gorago egon, baina bi taldeak barkatu puntu premiarekin iritsi dira gaurko partida. Hortaz, bueno, osagai hauek aditzera ematen dute intentsitate handiko neurketa izango dela, eta urrunago jaun gabe lehen itzuliko partidan Irundarrak 24 eta 12 nagusitu ziren Playa Handin jokatutako partidan. Dida batean hasiko da partida beraz, hemen Gabarran, baina ez dezagun ez gaitezen gehiegi luzatu eta goazen bi taldeen hasierako 15-tekoak errepasatzera. Gazteiren taldetik hasiko gara, bat zenbakiarekin Anton Sainz de Olazagoitia, biarekin Asier Mateo, irua Josef Tafat, lauarekin Oskar Etxeberria, bosta Urko Izarra, seia Iban Gutiez, zazpia Asier Garzia, zortzia kapitaina Oier Montalban, bederatzia Oier Montoya, amarra Pablo Buesa, 11 zenbakiarekin Unai Garzia, amabia Eñaut Vitoria, amairua Jair Patiño, amalaua Adam Larrañaga eta amabosta Eneko López. Ordezko jokalariak Mariano Núñez, Luis Barbier, Julián Casasnova, Xavier Alonso, Lucas del Valle, Jon Ruiz de Arkaute, Aitor Aldai eta Cristobal Rico. Hauetxek izango dira aulkian egongo diren jokalariak. Hauetxek hau da nolabait David Gineak hautatu duen 15-tekoa, eta Txingudiren partetik Inigo Kamarerok zeratuko duen 15-tekoa. honako hau duzue, batarekin Unai Kano, biarekin Aitor Azurmendi, irua Joao Acosta, lauarekin Asier Sánchez, bostarekin Iñaki Kano, seia Jon Mediavilla, zazpia Imanol Rodríguez, zortzia Aritz Rodríguez, bederatzia Joritz Franco, amarra Alberto Robleda, amaika Koldo Segurola, amabi Carlos Lora, amairu Lucho Etxeberriandia, amalaua Ekain Iribarren, eta amabosta Odin Gutierrez. Ordezko jokalariak Julen Iglesias, Pablo Vesga eta Alejandro Lasa. Soilik hiru jokalari aulkian Txingudiren partetik. Inigo Kamarero entrenatzaileak hala aukeratuta, Inigo Kamarero eta bere laguntzailea den Marco Dufresek aholkatuta suposatzen dugu. Eta partiduko protagonistak behin aurkeztuta, lehen esan dugu, pixka bat testu ingurua jartzeko partidari, sailkapenari begira, alde batetik Gaztedi, 8. postuan dagoen Gaztedi, denboraldi, bueno, nahiko irregular batekin, 3 garaipen eta 11 porrot 14 partietan. Hortaz, itzalak gehiago izaten ari dira argiak baino, hori bai, partida bat gutxiago jokatu dute aurkariekin alderatuta, eta bestetik Zaiza Txingudiren partetik, sailkapenean eroso esango nuke, erdi-erdian, 5. sailkatua da.
Zazpi garaipen erdietxe ditu orain arte, beste porrot, zazpi porrot, eta berdinketa bakarra 34 puntu lortzeko. Ba, hemen gaude, Gamarrako instalakuntzetan, begira. Instalakuntzak ere prest, guk ere mikrofonoa puiztuta daukagu. Partida hastea besterik ez da falta, rugbia hastea besterik ez zaigu gelditzen, hortzadarra ikusten duzue, horratzealtzealdean, hortzadarrak ere ez du partida galtzerik nahi izan. Eta horrek aditzera ematen du, ba. Arratsalde nahiko euritsua izaten ari dela, baina eguzki printze batzuk ere agertzen ari dela, dena tartekatzen ari da, arratsalde eroa, Udeberrian sartu garaia da. Eta ez dago asmatzerik, egun batean hotza, bestean bero, euria, lehor, eguzkia, denetarik Euskal Herria tropikalean, eta gaur, bueno, zelai berdegune naturala izan da, horrek ere, eguraldiak, nola ez, eragina izan lezake, zeren itxura ona dauka kanpotik, baina, badakizue, halako zelaiek euri jasa handiak direnean nolako pixu hartzen duten, eta partidak, bueno, dinaismo puntu bat galtzen dutela, zelaia halako pixutxu dagoenean, baina, kanpotik guzita, badirudi itxura ona daukala, kontutan izan da, aurretik partido bat jokatu dela hemen, orain dela ordu erdi eskas bukatu den partida, Gaztediko lehen taldeak eta Oviedok jokatu dute, bakizu hau Gazteren bigarren taldea delai. Eta hortxe ikusten ditugu Gaztediko jokalariak, gasteiztarrak gorri beltzez, ohiko elastiko horrekin, erdegunean beraien tokia hartzen. Zalen oiuak ere entzuten dituzue. Eta orain txingudikoak irten beharko lukete, minutu gutxi barru, partida atzerapenarekin hasiko baita, eta 6-2 ditugunean, partida 6etan hastekoa zen. Eta hor txingudikoen horroa, txingudikoen animo mezua. Hortxe ikusten ditu txingudikoak pantailaren eskumaldean. Berdez jantzita, bi taldeetako jokalariak prest. Eraberan esan gaurko neurketa zuzentzeaz David Bileta epailea arduratuko dela. Berarentzat ere zorterik onena beraz. Errugbi partida hasteko dena gertu. Eta gogorazi hementxe ETV honen ikusten ari zaretela partida astebururo bezala. Euskal Herriko kiroles profesionala zuen ganatzen, zuen pantailetara edonon, edozeinekin, edozein momentutan Euskal Herriko kirolaz gozatu alizateko ETV honen. Haz da dira partida ba, sakea Gaztedik luze. Ongi poltsaratu dute hor txingudiko jokalariek baloia. Eta pantailan ikusten ari zaten bezala, gaur zailtasunak izango ditugu emankizuna behar bezala egiteko. Hortxe ikusten baitugu Zuaitzonen adar bat. Ez dakite lizardia den, edo zein motako zuaitza izango den, baina honek emankizuna zailduko digu, hortaz gure alduguna egiten saiatuko gara. Oraintxe bertan Gaztedik eskumako zelai hau erasotuko du. Bigarren zatian alderantzi izango da. Eta ezkerre aldekoa ongi ikusten da, baina eskumaldeko aldean zailtasunak izango ditugu. Ikusentzuleok. Baloia Gaztedik, eskuz esku, baloia azkar mugitzen. Alde bati bestera ongi. Ongi elkar ulertuz, oso vertikal Gaztedi, lehen minututik. Baloia hor,
Hegalari itxatxita. Eta, bueno, Gamarrako instalakuntzetan gaude. Green Capital esaten zaion Gasteizen. Eta, bueno, Green Capital denean ikusten dugu zelaian zuaitzez inguratuta dagoela. Gure emankizuna zailduko duela, baina, bueno, zelai honi ere bere xarma propio ematen diona. Baloia Gaztedi direna da, eskuina galorretan. Orain baloia galdute, Txingudi berreskuratu, pasea ona, ongi potxatu du, kontuz kontrara esoeriz liteke, eskuino galati bakar-bakarri barrenak eta kontuz, azken unean plakak eta zoragarria izan da, baloia poltsaratuz, baina ikusi dugu, Txingudik ere ez du birritan pentsatzen, erasora joateko konplexurik gabe, orain honetan azken momentuan plakak eta zoragarria egin da, azken unean iritsi da, barrenak eta hori mozteko, baina Txingudik ere lehen minututik erasoari muzinik egin gabe eta orain baloia betza. Aginte makila irundarrentzat izango da. Enakan jogalariak pilatuta momentuz zelaia eskuin hegal horretara zabalduz. Jokalari denak hor pilatuta tuxa izango da irundarren alde. Alboko sake horretan. Jokoa eten da orain Gamarran. Momentuz bitaldeak partidari temperatura hartu nahian. Lehenengo uzartze geldoa, melea baloia barruan da. Ongi Txingudikoak, ongi atera dute. Azken baloi horretan, ez du baloi hori ongi behar bezala orientatuta jaso, baina ongi eskuz esku hegaleraino mugitu dute, orain banakako jokaldia egin nahian. Txingudiren eraso saiakera, Gaztedikoak ongi defentsa momentuz tinko, arresi horretan, 20 metroko eremuan sartu dira orain. Laguntza ona baloia oesteko, hiru jokalari hor baloiaren gainean, atzean ere plakaketa dago, haze borroka. Barrerak eta saiakera, eremu berberetik erasotu nahian, entxegu marra horren bila. Plakaketa ona, laguntza momentuz ona Gaztediren aldetik, baina entxegu marrara gerturatuz Txingudi, orain banakako jokaldian hor sakontasunaren bila, ez dute lertu azken pase hori egiterik, plakaketa ona da azken honetuan, baina ongi atera dute berriz ere Txingudiko, jotake Txingudi entxegua bilatu arte, orain kanpotik barrura egin nahian, Gaztediren lana, bikaina momentuz defentsan, nola defendatu duen zelaiaren zabal osoan, zabalera osoan. Zirrikiturik utzi gabe barrutik, eta hegaletara laguntzak garaiz iritsiz, bikain defentsan Gaztedi, baina Txingudi jarraituko du erasoan.
Baloia gola Tuxa, ongi botxatu dute Gaztediko jokalariek. Ongi irten dira. Jokaldi horretatik eta begira ez iztu bizian erasutu nahian, Barrenak eta Barrutik kontuzea aukera ona Gaztedirentzat. Joko aitek hilezakete eskuina galonetara. Kontuzea entxegoen muagertu baitute kontraerasoan, irtsikote da. Azkenean ezer ezean gelditu da. Jokoa eten da, baloi hori egaletik irten eginda. Guk ez du jokaldia behar bezala ikusteko paradarik izan. Baina hor, adasken artetik ikus daitezke elastiko berde eta gorriak borrokan lurrean. Esan dugu sailkapenari begira, Gasteiztarrak 8. postuan daudela. Denbora zaila bizitzen ari dira benetan. Porrot asko, zailtasun handiak garaipenak erdiesteko, 14 jardunalditan 3 garaipen baino ez dituztelako bildu. Orain Txingudiko Bazulotik irten nahian, euria gamarran, gogotik, aldendu dute baloi hori, zuzenean kanpora. Gaztedi orain estutzen, presio altu horrekin. Eta Txingudi, metroak ezin konkistatu. Gotortuta erabat, 22 metroko eremu horretan. Tuxa, alboko sakea, atera dute Gaztedikoek, luze, 5. jokalariaren bila, 2 jokalaria lurrera, uztartze laxoa orain, fase dinamikoan, atera dute baloia. Baloia atera bai, baina berdeguneko kontrako egalera eraman ez. Jokaldi katramilatu azkenengo hau. Fase estatikora uztartzera berriz ere, borrokara, lehen talkak, borroka, lehen bultzakadak, ona izango dute ba. Pixka bat berotzeko, hotzez gelditzeko. Atzetik atera dute, ongi. Ustekaben arrebatu dituzte Txingudiko jokalariak. Barrenak eta Barrutik jareak gertu dute Gaztediko jokalariek. Berriz ere Barrenak eta kontuz arazoekin Txingudi kasu honetan, gertu duten txegu ere mua, atera dute, pasa eskumarantza, iritsikote da bai ala ez. Armaietako eskuzartei jaramon eginda, lehenen txegua Gazte direna, 5 eta huts. Gasteiztarren alde, lehen puntuak etxeko taldearenak dira, jokaldi landua, ondo heldutako jokaldia, eta azkenean saria aurkitu dute, 5 eta huts, aurretik jarri dira markagailuan, seguraski haien lehenengo erasoko jokaldi luzean, lehenengo kontraerasoak izan dituzte, baina benetan hasi eta buka hau izan da haien lehen jokaldi luzea, eta begira, zeinen ongi landu duten jokaldia, azkenean esan dugu, gerturatzen ari zirela, arriskuz, eta saria lortu dute 5 eta huts, Gaztedikoak, aurretik jarri dira markagailuan, garbi ikusi dugu hasieratik puntu premia hori badutela, beste intentsitate puntu batekin zeratu direla, ez aztu sailkapenean atzeko postuetan sartutako taldea dela, baina momentuz, hortzak estutuz Gasteiztarrak 5 eta huts aurretik markagailuan,
David Ginearen taldea, David Ginea eta Pablo Buesaren taldea, goratu Pablo Buesa jokalari entrenatzailea dela, 10 zenbakiarekin, 15ekoan jokatzen ari da, baina berdegunetik aulkira igarotzen denean, entrenatzaile moduan ere jarduten du, hori da denerako gizona, denetarako balio duen gizona, iloba perfektua esaten den bezala. Zortzi zenbakiarekin ere horrik uste dugu Oier Montalban kapitaina. Urte askotan lehen taldeko kapitaina izandakoa. 2019 urtean Bigon, Orezko B mailara igo zen talde uraren arima zen, talde aretako parte zen, liderra, kapitaina orain baina liderra izaten darama urte askoz, eta azken urtetan gutxiago jokatzen ari da. Bueno, ara, bakizue, urteak aurrera ginala, etxean ere lagundu beharra dago, eta bi alaba txiki dituela, denerako astirik ez dago, baina gaurkoan hortxe ikusten dugu. Berdegunean, haien taldekideekin, liderra, Gaztediko mito bat, eta alduen guztietan, hementxe, eskua botatzeko prest. Montalban. Atera dute baloi atzera. Oko zuzena, ia bote horrek nun, ia bote horrekin zer. Ai, azkenean ongi. Txingudi. Atzeko postu horrietan. Baloia luze, kontuz buruan jaudu baloi horrek. Azkenean boterik ez du egin. Banakako jokaldi ona. Txingudiko jokalariak atzean utzi nahian. Lurrera bota dute. Plakaketa ona da. 3 jokalari baloiaren inguruan. Obalaren inguruan. Barrutik orain mina egin nahian. Pausoz pauso. Beste 3 jokalari. Zeinen ongi egiten ari diren hori Gaztedikoak, Baloia alde batetik bestera mugitu. Eta plakaketa iristen denean. 2 jokalari baloiera, obalera inguratu. Baloi horren jabetza babesteko. Eta erasoaldia beste galera bideratzeko. Orain Txingudikoak nagusi defentsan. Baloia berreskuratu dute. 10 metro egin beharko dute atzera. Gaztedi guztira 17 puntu ditu, 17 puntu pilatu dituzte orain arte. Bonus ofentsibo bat eta 4 defentsibo lortu dituzte. Horrek erakusten du ere, neurri batean talde lehiakorra dela, partidak estu jokatzen dituztela, baina hori, azken urrats hori, azken erabaki hori, hortan kostatzen ari zaie. Zen ere 11 porrot jaso dituzte dagoeneko, eta joan den astean ere kolpe gogorra hartu zuten, 51 eta huts galdu baitzuten Eibar liderraren aurkan, unben egin batean espero ziteken porrota, baina gogorra. Zelai erdinguruan alboko sakea Tuxa ongi poltsaratu dute eta baloiak berdena izaten jarraituko du. Uztartze laxoarekin, uztartze geldoarekin berrekingo die partidari. Lehen ordu laurdena beteta Gamarrako instalakuntza hauetan. Gaztedik 5, Txingudik huts momentuz. Orain azken minutu hauetan partida asko orekatu da. Defentsa gailentzen ari zaizki erasoko jokoei. Zeinen ongi barrutik kanpora egindako jokaldi horreta kanpotik barrura. Barreraketa ona da, atzera pasea. Kasu honetan Pablo Buesarentzat berriz ere lurrean dira borrokan. Txerrikumeak dirudite lokatzetan. Ongi orain Txingudi oldarkor. Hortzak erakutsiz, bildurri gabe, konplexurik gabe, aurrera eginez. Baloia irundarrentzat, keinu ona. Plakaketa ere bai, berriz ere lurrean dira. Espazioa
irabazi nahian, Zelaierdi inguruan, partidu oso lehiatua orekatu azken minutu hauetan, distira puntu bat galdu du, baina borroka zinez gogorra izaten ari da. Kontuz zies egin di orain Txinguiko jokalari baloi horrek. Baloia berriz orain honetan, Gaztediko entzat izango da, ies egin di baloi horrek. Uztartze, laxoa berriz ere. Bitaletako jokalaririk pisutsuenak. Prest. Prest. Hortxe borroka. Oso parekatua. Pase konprometitua. Ondo jaitsi dute. Gautza onak orain. Egal honetan. Barrenak eta hori boste aldera. Eta baita lortu ere. Kanpora irten baita baloi hori. Bat bi iru. Lau bost. Jokalari lerroan. Motzean jokatuko dute. Txingudikoek. Azkenean luze, pasa luze. Gaztedik ondo berresuatu du. Jokoa ireki. Kontrasosak era ona da. Atzean utzi dute. Kontuz korrikaldiarekin. Ezkerra galorentatik aukera dituzte. Orain barrenak egingo du. Plakaketa ona da. Baina atzean pasa ona egin dute. Orain hor. Baloi aurrera botatzen. Aurrera bidaltzen saiatu dira. Baina gehiagitxo zen. Abiadura gehiagi eskatzen zuen. Moto gainera igo eta ziztu bizian aurreraka joan dira. Suziriak bezala. Baina azken unean hor persiana itxizaie. Eta ezin izan die Gaztediko jokalariek ginga jarri kontraraso azkar horri. Eiastuak jarraitzen du. Amorerik eman gabe bi taldetako jokalariak. Distira gutxixea horekin erritmo puntua galdu partidak. Partida hasierako kontraraso saiakera horiek momentuz azken minutu hauetan gutxi. Askoz ere partidu taktikoago izaten ari azken minutu hauetan. Inok ez du hanka sartzerik nahi, nola ez? Akatsak larrutik ordaintzen baitira hemen. Orain Gaztedi ezker hegaletik. Atzetik aurrera egin nahian.
Aurkaria estutu nahian, aurkaria hor ito nahian. Baina orain berriz ere fase estatikoan dira bitaldeak. Txingudi baloi atzera. Hor Gaztedik eraikitako arresiaren kontra behin da berriz tupuste egiten ari dira. Gaztedi talde gaztea bada. Bere izenak ere hori ematen du aditzera. Talde gaztea dela, Gaztedi. Pase luzea, iritsi gote da kontuz, irriste egin gote du. Azkenean ongi iritsi da bere burua lurrera botaz. Ongi Pablo Buesa. Baina metroak kokistatu ditu Txingudik eta presioa egin dezakete. Hor Gaztedik, arriskua usatu nahian, paseko prometitu atzera. Azkenean potxatu dute baloi hori. Txingudiden presioa ona da. 22 metroko ere muan pasatzera kontuz ez dira ongi koordenatu, baloi hori hilda gelditu da, norentzat izango da baloi hori, berdentzat ala horrientzat, azkenak berdenek bereskuatu dute, Entxegu marra berriz ere gertu dute, Jagaren inguruan jokatzen, Jotake bultzaka, Gaztediren laguntzak iritsi dira, Gaztediren infanteria hor, ere mua defendatu nahian, baina Txingudikoak Jotakeari dira bultzaka, fisikoki, nagusi direla ematen du, Epaiak besoa altxadu. Beraz, badakizu zer esan nahi duen. 5 eta 5. Berdinketa. Jarri dute irundarrek markagailuan. Kasu honetan Entxegua egin duena. Joao Acosta izan da 3 zenbakiarekin. Pase luzea hasiera batean Txingudik egin duena. Hor kaosa Gaztediko defentsan arrisku hori ezin usatu, eta azkenean presio onorri esker baloia 22 metroko eremu horretan berreskuratu, eta hortik aurrera noski Entxegua askoz ere gertua ikusten da, laguntzak iritsi da, presioa iritsi da, eta azkenean lortu dute. Joao Costak egin du 5 eta 5 Entxegua lehen puntuak Txingudirentzat. Berdinketa jartzeko 24. minutuan ia transformazioa. Jaurtiketarako prest. Jaurti bai barrura. 5 eta 7. Txingudik 2 puntu gehiago. Jokaldi biribila. Horre Lutxo Etxeberriarekin berme bat dauka. Eta transformazio hori Tokio honean zegoen jaurtiketa egiteko zuzenean. Ez du txik egin Lutxo Etxeberriak. Kanpoko taldea aurretik jartzeko markagailuan. Gaztedik bere transformazioa utxe egin du. Txingudik aldiz Lutxo Etxeberriarekin. Barrura. Ia nola erantzuten dio orain etxeko taldeak kolpe honi, Esaten genbiltzan Gaztedi eskarmentu puntu hori faltatzen ari zaiola, eta azken jokaldi honetan ere antzerako zerbait ikusi dugu. Azkenean talde oso berria da, jokalari askok 2 urte inguru daramatzea eta errukbian, eta naiz eta badauden esperientzia handiagoko jokalariak, hori guztian nabaritzen ari da, denboraldi guztian zehar, eta baita azken jokaldi honetan ere. Azkenean gaztetasunak baditu aldeko gauzak, baditu puntu positiboak, baina puntu negatikoak ere bai, eta azken jokaldi honetan txamponean den beste aldea ikusi dugu. Baina, bueno, esan bezala, baikortasunerako arrazoiak ere badaude. Azken aldian jokalari berriak sartu dira eta potentzial handikoak. Ikusten ari gara, bueno, pixkanaka errubiaren mekanismoak ere hartzen ari direla. Azkenean prozesu batean dagoen taldea baita. Eta, bueno, batzuek lehen taldean jokatzeko aukera ere izan dute dagoeneko, eta epea ertainera berez, oinarri, taldearen oinarri interesgarria sortzeko lehiatzen ari dira lehen taldeak aurretik, partidu honen aurretik jokatu du, hementxe bertan, Gamarran,
Obidoren aurka. Eta noski, helburua da, jokalari hauek estea, etorkizun hipotetiko batean, lehen taulera jauzia emateko. Aukera polita du gaur Gaztedik egia esan. Azken emaitza txarrei buelta emateko. Joera hori aldatzeko. Lehen taldea gaurretik jokatu du, eta horrek, esango nuke giro bereziare sortidu duela Gamarran. Zale desente urbiratu dira normalea baino gehiago. Dinamika negatibori eteteko helburuarekin Gaztedi momentuz atzeti dira markagailuan. Gamarran. Aurten gainera jokalari veterano desentek utzi dute taldea. Eta, veteranoek beti orden puntu hori ematen die jokaldiei. Eskarmentu puntu hori. Azken jokaldian Txingudiko entxegu horretan ikusi nolako kaosa urduritasuna ere Gaztediko jokalarien partetik. Baina, etorkizun polita duen taldea naiz eta momentuz emaitzak, gaurko emaitzak ere laguntzen ez duen arren Txingudi aurretik bai da markagailuan. Gogoratu Gaztedi 8. postuan dela. 3 garaipen eta 11 porrot. Hau 12. litzateke. Hala bukatuz gero. Eta Txingudi galdiz ez du halako puntu premiarik. Sailkapen erdi-erdian nahiko eroso dagoen taldea baita. 5. sailkatua da. 7 garaipen. Gaur 8. bilari dira. 7 porrot. Eta berdiketa bakarra. 34 punturekin. Nahiko eroso. Sailkapenaren klase erdi horretan. Playa handiko partidan, lehen itzuliko partida hartan. Txingudi nagusitu zen 24 eta 12. Gaur gidoia momentuz. Berdina izaten jarritzen du, Irundarrak aurretik baitira. Markagailuan, Iño Kamareron taldea. Aurretik, 16. jardunaldiko partida honetan, hemen ETV honen gizonezkoen Euskal Ligako senior 2. mailako partida honekin. Asteburu hontan ere Universitario Bilbao Rugby eta Mutrikuren partida ematekoak ginen, baina atzeratu eginda partida hau. Mutrikuk ez zituelako nahikoa jokalari. Horrez gain, Iruña eta Zornotzakoren arteko partida dugu jardunaldi honetan, baita Gipuzkoa Sortzen eta Eibarren artekoa ere, Uribe Aldea eta Launikaren artekoa jokatu zen, eta Launikak huts eta 21 irabazizion Uribe Aldeari. Eta hemen Gaztedi eta Txingudi Gamarran, jo eta zu. David Bileta epaileak, keinurik ez, jarraitzeko esaten du. Kontuz kontraerasoa, ziztu bizian. Baloi hori atze xamar atzean gelitu zaio. Ezin izan dio kontraerasori jarraikortasunik eman. Txingudi, Gaztedi, jokailari beste martxa bat eman aian. Metros metro, pausos pauso. Gerturatzen. Zalen animoen laguntzarekin aurreraka eginez. Aukera polita dute gaur ba. Momentuz maldangoran jarri zaie partida, baina asko gelditzen da oraindik. Soilik 31 minutu jokatu dira hemen. Gamarrako zelaionetan, 10 minutu beraz, 10 minutu inguru lehen zati honi amaiera emateko, eta gero bigarren zatia oso sorik, hortaz oraindik aukera guztiak zabalik daude, ate guztiak zabalik daude. Zenbat gauza pasalitezken errugbian gainera, kontuan izan da, nolako aldaketak egoten diren. Aukera ona orain Gaztedik, entxegu balortzeko, gertu baitute entxegu marra horri.
JK orain fisikoki nagusi dira, gertu tentxego ere mua, Gaztedi ezinean, Gaztedi orain bai, Txingudi ezinean, ezin eutxi, Entxegua, Gaztedik azkenean bai 5 puntu gehiago, diru zorrora. Gaztedirentzat aurretik jartzeko, marka joan partidako, bigarren Entxegua. Gasteiztarrentzat, 10-7 orain ongi heldu dute jokaldi hori ezkerregaletik. Borrokaren poderioz, konstantziari saria. Azkenengo Entxegu hau eta orain transformazioa aukera polita dute. 12 eta 7 egiteko Eneko López dijoa. Eneko López, 15 zenbakiarekin jaurtitzeko prest. Tartea abantaila areagotzeko aukera du. Eneko Lópezek, bai, Eneko Lópezen jaurtik eta Jagaren Zurtoineren tartetik pasada. Beste 2 puntu beraz, 12 eta 7 puntuko jokaldia Gaztedirentzat. Aurretik jartzeko berriz ere, markagailuan Gaztedik 12, Txingudik 7. Berriz ere baloia, Gaztedi dena da, Gaztedi horien komplexuri gabe, zeinen ongi. Azken puntu hauek, auspoa eman diete taldeari. Eskuino lanetik orain borroka, jokalari metaketa izugarria. Zirrikiturik ez hortik. Baina Gaztedi jada, Txingudiren zelai horretan, egonkortuta, finkatuta beste eraso jokaldi baten bila. Txingudiko jokalariak erabat ondoratuta orain. Taldeketako jokalariak uztartze geldo horri berriz heltzeko prest. Atera du orpokalariak, kontuz, jokaldi, aurrez prestatutako jokaldia, barrenak eta hona da. Azken unean baloiatzean utzi du. Jokoa berriz ere eten da.
Baloia hor eskuinaga horretan. Kamerak ez digu laguntzen, atarikoan esan dugun bezala. Eskuinaga horretan ikusgarritasun mugatu izango dugu. Baina hori izta eragozpena partidu honen emozioaz gozatzen jarraitzeko. Gaztedik erasoan jarraitzen baitu Joetake etxean garaipenaren bila. Bolada txarra eten nahian eta denboraldiko laugarren garaipen horren bila. Atzetik aurrera ondo iritsi da. Txigudik ondo utzi dio. Oso ongi orain irundarrak. Gamarrako zelaia hau ikusten ari zarete. Eta bueno, prentxan aste honetan ere agertu da. Gaztediren inguruko albiste interesgarri bat, nola Gamarra kirolgunea, bueno, etorkizunean errugbiaren erreferente bihurtzeko asmo hori dagoela Gasteizen. Dena hau uste bada eta prentxan agertutako albiste bada, gero badakizu usteak erdiak ustel direla, baina klubak berak bultzatuta, bueno, instalazioak handitzeko proposamena dagoela mahai gainean, zelai berriak erekitzeko, daudenaen egoera eguneratzeko, eta bueno, espazio bateratu bat sortzeko helburuarekin, hori gehien bat klubari, Gaztedi klubari, beste auspo bat emateko, eta azkenean erreferente bihurtzeko Araba mailan, errugbi erreferente bihurtzeko, baina esan bezala etorkizuneko proiektua da hau, eta oraindik ez dago ezertxo ere konfirmatuta. Berriz ere Gaztedi, orain zelai erdian jokatzen. Azken minutuetan partiaren ekimena Gasteiztarrena izaten ari da. Jokoa ireki oinarekin, paseaz balezara Gasteizko zerura, ongi potxatu dute, zeinen ongi. Iban Gutiez kasu hontan, erasoak jarraitzen du. Trantzizio ofentsibo ona izan liteke, aukera ona izan liteke Gasteiztarrentzat. Eskuina galonetatik, Entxegu marrara iristeko. Gertu dute Entxegua kolpelatza izan litzateke. Etxeko taldearentzat atxenaldira heltzeko gutxi falta zaigulako. Orain barrutik, jokoa ireki ezkerre galeraino. Hortik Gaztediren barrenak eta saiakera. Gertu dute bonu defentsiboa. Azkenean bai, Entxegua, bai! 17 eta 7, beste 5 puntu. Talde Gasteiztarrarentzat oso nagusi. Lehen zatiko azken txampa honetan, azken 20 minutuak oso duinak izaten ari dira. Gasteiztarren partetik, txingudikoak ezin Gasteiztarren erauntxiei jasan behin eta berriz gerturatzen ari dira, baloia usaindu ere ez dute egiten Irungo taldeak, eta alde horretatik, bagian ez horrenbesteko distirarekin, ez kontrarasoen bitartez, ez abiaderoren bitartez, baina partidaren pixua haien eskuetatik iristen ari da, eta emaitzak hain zuzen hori erakusten du. 17 eta 7 aurretik dela, transformaziora dijoa, Gaztedi beste 2 punturen bila. Aukera ona liteke, atxen aldira iritsi aurretik beste 2 puntu gaitzeko. Jaurtik eta bai, oraingoan ere. Ez dute utxik egin, 3. Entxegua eta partidako transformazioa, hortaz beste 7 puntu batu behar dizkiogu. Gaztediri 3 Entxegu egin dituzte, lehenengo transformazioan utxe egin dute, berriz ere hortzarra ikusten dugu horre Gamarran. Eta beraz, gauzak horrela, atxedenera iritsiko gara hemen Gamarran. Gaztedi nagusi izan da, ez hasieratik, baina oroar esango nuke merezimendu osoz dagoela aurretik markagailuan 19 eta 7. Alde jarri zaio partida Gaztediri, baina kontuz txingudirekin talde oso arriskutsua da, hori bai, gauzak eta beraien joko estiloa desente hobetu beharko dute bigarren zatiari begira. Ez urrutira joan, bigarren zatiaren emankizuna hemen ETV honen egingo baitugu Gamarratik zuzenean. Orain arte!
Bueltan gara lagunok, bueltan gara ETV honen gamarratik zuzenean Gaztedi eta Txingudiren arteko emankizunarekin jarraitzeko. Gogoratu, lehen zatian emankizuna 19 eta 7 emaitzarekin utzi dugula. Orain Txingudikoak kanpotarrak eskumanantz erasotuko dute. Gasteiztarrak ezkerrerantz. Eta pres gaudegu ere, bigarren zati honen emankizuna egiteko. Emozio izango dugu ziur izan ere partida irekia izan da, bi taldentzako aukerekin lehen zatian eta gidoi berberarekin jarraitzen bali badu. Fisikoak pixkat bera egiten badu, zirrikituak agertuko dira eta hor garrantzitsua Txingudik beste lasaitasun bat erakustea baloiarekin eta nolabait Gaztedikoen defentsa hori pixka bat ataka estuan jartzea hori izan beharko luke Irundarren helburuak. Ia bigarren zatia hasi da, ETV honen biziko dugu Oiartzunbarraga naiz esan bezala, eta bigarren zati honi gogo handiz helduko diogu. Lehenengo erasoa Txingudirena da. Lehenengo kolpean, pasasakonean, horri txikote da jokalari berdeak non daude. Borroka berriz ere, bi taldetako jokalariak lurrean. Datorren asteko partidan. Datorren asteko partidan adibidez, Zornotzakoren kontra jokatuko du Gaztedik, etxetik kanpo. Gasteiztarrek ligako oilarretako bati egin beharko bisita. Hori baita, horren jardunaldia 3 aste barru izango da, pirilaren 18 eta 19ko asteburu horretan. Hau da, aste santuen ondoren, hortaz, pentsa nolako garrantzia duen partida honek, aste santutara beste ahozapore batekin iristeko, beste aldarte batekin iristeko. Ja da, demoraldiko azken txampan sartuta baikaude azkenengo ondarrean, eta jardunaldi honetan emaitza positibo bat ateratzeak asko balio du. Gorputzaldiarekiko beste sentsazio batzu dira, eta oporretara joateko beste modu bat zalantzari gabe. Esan dugu, Zornotzakoren aurka jokatuko dela Gaztedik etxetik kanpo, ligako jarretako baten kontra, bigarren sailkatuaren kontra hain zuzen. Eta Txingudik aldiz etxean Gipuzkoa sortzen jasoko du, Irundarrak 5. badira, Gipuzkoa sortzen 6. da. Aurkari zuzena beraz, soilik 4 puntuk banatzen dituzte bi taldeak, beraz, pentsa nolako garrantzia duen Irundarrentzat partidu honek eta datorren astekoak, izan ere gaur galtzeak, datorren asteburu, datorren jardunaldi horretara iristeko modua edo ikuspegia erabat aldatuko luke. Sailkapenaren erdialdean kokatuta daudela esan dugu, Txingudikoek, eta denboraldiari ritmo honean ekin zioten baina hortxe dira 34 punturekin eroso momentuz, 7 garaipen, berdinketa bat, eta 7 porrot gaurko hau emaitza honekin amaitzen baldin bada partida 8. litzateke, azken 3 partida galtzetik ator, gaurkoa 4. emaitza negatiboa litzateke jarraian, hortaz ez daude dinamika honean, gaurko partidara ez dira dinamika honean iritsi eta nolabait gaur porrot batek dinamika txarrorri jarraipena emango lioke. 2 bonus defentsiborekin eta beste 2 ofentsiborekin. Bortxe dute, sailkapenaren erdialdean esan dugun bezala, lehiakortasun puntu bat galdu dute. Denboraldi hasierarekin alderatuta eta hortxe ari dira. Emaitzari buelta eman nahian, bigarren zatian, erasokorrago zelairatu dira. Momentuz, bigarren zatian, dena Gaztediren zelaian jokatzen ari da. Dekortasun puntu bagalduta. Baina demoraldian zehar partida guztiak ondo lehatzen dituen taldea esango nuke. Adibidez, orain 3 jardunaldi, mutrikori 50 eta huts
irabazitzion talde honek, eta partidura, hemen TV honen ikusi genuen, eta egun hartan epaiak 80 minutu da iritsi horretik adierazi zuen partidaren amaiera irundarren nagusitasun harriagatik, baina geroztik gainberan datorren taldea orain bigarren zati honetan hobeto xeago erasokor ideiak argiagoak dituztela erabat finkatuta Gaztediren zelai honetan auspoa emango lioken Entxeguaren bila, iritsi da, Entxegua, kasu honetan, aritzen Entxegua, Txingudik, 12 puntutaraino iritsiko da 5 puntu hauekin, hori da. Entxegua Aritzek egin du, Aritz Rodriguezek, eta bigarren zatiari ekiteko aukera paregabea, transformazioko aukera, orain Lutxo Etxeberriarena izango da. Txingudik transformazioa aukera izango du. Momentuz Gaztedik 19, Txingudik 12, ia transformazioa sartzen den ala ez. Txingudiren bigarren Entxegua, partidako bigarren Entxegua izan da hau. Transformazioa huts egin du, beraz 19 eta 12 gauzak berdin jarraitzen dute. Pasea oso txarra izan da, despistea hor Gasteiztarrena, ez dira bat ere ongi koordinatu zelaiarditik ateratzeko baloi hori. Eta bigarren zati honetan, Gaztedi sufritzen, ez da bat ere ondo zelaiatu. Eta uztartze geldoarekin berrekingo die partidari. Ikusten ditu Gaztediko eta Txingudiko jokalariak bigarren zatiko lehen uztartze geldoaren bila. Jokalarik indartsuenak hor borrokan. Haien artean Anton Sáenz de Olazagoitia adibidez. Azken hau Ibon Sáenz de Olazagoitia jokalari veteranoaren semea da. Gaztediko argazkilari ofiziala. Azken 10 urtean klubean argazkilari gisa jardun duena. Eta, klubaren kategoria guztietako momentu garrantzitsuenak dokumentatzen ibili dena. Orain berdegunean borrokan 12 zenbakiarekin, hortxe ikusten dugu. Einaute Vitoria, Aitziber Porras, Gaztediko eta Espainiako selekzioko jokalariaren iloba kasu honetan. Begira zenbat lotura familiar dituen talde honek. Zuaitz genealogiko hortan, aritik tiraka jarraitzen bali madugu, esaten den bezala, dena familian gelditzen dela. Aitziber Porrasen iloa da, aurten Einaut Vitoria, esan dugu aurten Orezko B mailako taldearekin debuta egin du 18 urte dituela soilik. Beraz, etorkizun handiko jokalaria, etorkizun opara daukan jokalaria Einaut Vitoria, bere anaia Aratzek adibidez lehen taldean jokatzen du. Eta gauzak ondo bidean, Einaut Vitoriak ere, urrats berberak jarraitzea nahiko du. Jagir Patiño ere bade daukagu adibidez, historia bitxia duen jokalaria 13 dorsalarekin, Gazteizten, lehenengo urten Paraguaitik bizitzera etorritako gaztea ona, Gazteizera, eta horrez gain Gazteizko 14 urte azpiko taldearen entrenatzaileetako bat ere bada. Historia interesgarria duen jokalaria Jagir Patiño esan dugun bezala. Gaur ere 15koan ikusi ahal izan dugu. Baina bigarren zati honetan, momentuz, sufritzen
Txalupatik ura ateratzen nola edo alea. Pixkanaka. Ura sartzen hasi baitzaie Gasteiztarrei. Baloia luze, publikoaren animoak, baina pasea luzegia izan da. Txingudik orain presio atzean utzi nahian. Baloi hori loratu hankarekin, baina arazo batean sartu da, kontrarasoan, azkenean plakaketan bi jokalariak baloiaren gana iritsi da eta bertan gelditu da, bertan hilda jokaldia. Egaletatik ere ia ba. Min gutxi momentuz Gaztedi bigarren zati honetan, Jon Ruiz da arkaute ordezko jokalari gisa hasi du partidua, baina fumita gisa ezaguna den jokalari honek bigarren urtea du Errubian eta aurten segurako gorakada egin du bere mailarekiko, hortaz taldeak beharra ere izango du bigarren zati honetan egaletatik barrenak eta horiek egiteko, eta nolabait Txingudi ondolatzen saiatzeko eta partidak bi norantza eduki ditzan. Txingudikoak nolabait behartzeko ere bai, atzerantza korrika egitera, ze bigarren zati honetan Txingudikoak oso nagusi izaten ari dira. Esan dugu, demoraldi guztian zehar eskarmentu falta hori larrutik ordaintzen ari direla. Taldeneko berria da, salbuespen. Haibiz, 18 zenbakiarekin, aurra holkian Julian Casanovas ere badukagu. Hau jokalari veteranoa da, partidu gutxi jokatzen ditu. Esan duguna, familiagatik, lanagatik. Denera ezin baita iritsi, baina hala ere bere presentzia beti nabari izaten du taldeak. Jokalari moldagarria, erabat bersatila. 4 postutik 15 edo zein posizioan jokatu dezaken jokalaria hori da bere indargune nagusietako bat, eta egia esan entrenatzailearentzat, kasu honetan David Ginearentzat alako jokalari bat izatea, urrearen balioa dauka. Kantuan Gamarrara gerturatu diren zaleak. Behar dituzte bai, zalen animoak. Dedikatzera, beraien posizioetara berriz ere. Txingudi jarraituko du erasoan, partidaren aginte makilarekin. Etengabe, irundarrak berriz ere erasora. Orain aste batzuk ere, Zornotzakoren aurka etxean galdu zuten partida ikusi genuen, Txingudiren inguruan ari gara kasu honetan. Partidarek azken unean ies egin zien, partida lehiatua izan zen ligako talde honen ematen aurka. Eta denboraldi gora beratxua beraz, dinamika honen hasi zuten, gera bera egin zuten, gero berriz ere gora, orain ere emaitza positiboak kateatzeko arazoekin, baina hor mantentzen dira, beste gora bera, baina hain denboraldi gora beratxu izateko, begira hor mantentzen dira, sailkapenen erdian sendo, 5. postuan, eta alde horretatik eroso
laugarren postuan launika dauka, 11 puntura, Urruti Xamar. Azken astean pasazituzten sailkapenean Iruñakoek, eta bera begiratza, seigarren postuan, Gipuzkoa sortzen dauka, lau puntura barkatu, eta goratu datorren asteko partida izan Gipuzkoa sortzenen aurka jokatuko dutela etxean. Beraz, bueno, nolabait, erdibidean gelditu da taldea ez gora ez bera, baina borroka individual horietan garrantzitsua emaitza positiboak ateratzea. Orain, ezkerra galonetatik, Aitor Aldai irtetzen saiatu da, eskuarekin ukitu du baloi hori horrek, baina ezin izan du bere korrikaldiarekin jarraitu. Irundarrak emaitzari buelta eman nahian ez datoz momenturik onenean. Azken astetako porroten ondoren, baina bigarren zati honetan jokoari erreparatuta, sentsazioak asko zobeak dira. Taldea nolabait bere estiloari askoz ere fidelago, bere egin beharra betetzen ari dela esango nuke. Azken jardunalditan baja eta lesio ugari izan dituzte, eta egoera muturreraino eraman dute, kontuz orain eskuinagaleko erasonekin. Izan ere, aurreko astetan zeinbat jardunalditan 14 jokalarirekin ere aritu behar izan dira, eta horrekin noski baldintzatu egin du Txingudiren errendimentu azken aste hauetan, jokalari bat gutxiagorekin jokatzea segulako handikapa baita. Hala ere, baldintza horietan ere, lehiakor gaur bezala, defentsan bigarren zati honetan sendo, erasoan askoz ere ausartago, markagailuak kontrako izan arren etxigabe, eta hori ere baloratzekoa da Txingudiren aldetik. Konfiantzarekin ikusten dira orain bai, bigarren zati honetan, eta askoz ere hobeto erantzuten. Azken aldean gainera egonkortasuna irabazten ari den taldea da. Jokalari gehiago batzen ari direlako astean zehar egiten dituzten lan saioetara, hori esan digute klubetik. Eta entrenatzaile berria horrekin, esan nahi dut Inigo Kamarerorekin, aurkariaren arabera moldatutako planteamenduak lantzen hasi dira, eta horrek jokalariaren hazkundean asko laguntzen du, hain tratu pertsonalizatua izatea, nola ez. Azkenean, iritsi da, saria Txingudirentzat, beste 5 puntu, 19 eta 17 gerturatzen ari dira. Markagailuan Txingudiren 3. entxegua, Gaztedi bigarren zatian, ezin bere burua errekonozitu, eta orain transformazioko aukera izango du Aitor Asurmendi izan da entxegua egin duena, eta transformaziorako Lutxo Etxebarria haundia dijoa. Estutzen, eta orain berdinketa Lutxo Etxebarriaren oinetan dago, 19 markagailu, 19 emaitza jartzeko. Jaurtik eta barrura bai, berdinketa du Gamarran 19 partidan 20 minututan buelta eman dio markagailuari. Txingudik esan dugu bitaldeen demoraldia oso irregular izaten ari da, eta partidan ere bitaldeak oso irregular. Txingudi ondo hasi da, baina lehen zatian gainberan joan da, Txingudi aldiz alderantziz, lehen zatia oso ongi amaitu eta oso nagusi izan da oroar lehen zati guztian, baina bigarren zati honetan Gaztedi gogotik sufritzen ezinean, ia orain baloiaren jabetza mantentzerik duten, behar baitu taldeak pixka bat baloiarekin arna sartzea, eta nolabait mehatxatzea ere azken lerro horri, zeren partidak norantza bakarra izaten ari da bigarren zati honetan.
Txingudi, arazoak arazo. Gaur ere badituzte utxune garrantzitsu batzuk lesiogatik. Eta baita lan kontuegatik ere, hau esan bezala ez delako maila profesionala. Baina ohikoa den bezala maila honetan, lortu dute jokalari kopuru nahikoa deialdia osatzeko. 18 jokalari lortu dituzte deialdia osatzeko. Eta Gaztedi kinkalarrian orain, Gaztedi talde oso fisikoa da, dinamika ia profesionalian lan egiten duena, oso profesionalizatu dagoen taldea da, eta horrek beti zailtzen ditu gauza kaso honetan Txingudirentzat. Kontaktuan, erritmoetan nabaria talde egina dela, talde sendoa dela, intentsitate handikoa, fisikoa, baina bigarren zati honetan fisiko hori ez da agertzen ari. Argi ikusten dugu, Txingudiren asmoa zein den, aurrelariekin gogor sartu, defentsan jendea pilatzen ari dira eta baloia azkar mugitzen ari dira bigarren zati honetan, bati kanpora. Eta esan dugu, horko partida gainera belar naturalean jokatuko da, Gamarran, eta horrek mesede egiten dio, printzipioz behintzat Txingudiri. Baloia luzea, inorkeztu ikutu, beraz kanpora joango da, jada Jagaren atzetik zegoen baloi hori. Eta esan dugu, zelaiaren egoeraren arabera, partida baldintza lezakela, zelai artifizialekin alderatuta erritmoa moteldu egiten delako eta kontaktua areagotzen baita, eta horretan bitaldeak asuntan antzerako baldintzetan taldeak hor borrokan bigarren zati honetan, denboraldiaren azken txampan sartuta, Txingudik argi dauka azken astetako emaitza txarrei buelta eman nahi diola. Emaitza txukunak lortu eta, alik eta garaipen gilen bilatzen, azken finean, bultzada on batekin, liga hau, amaitzeko Euskal Liga, bigarren mailako Euskal Liga hau, sentsazio honekin amaitzeko. 19 markagailuan, ordu bete pasataia da, 20 minutu partida amaitzeko, dena jokoan hemen Gamarran. Kontrarasoan, azkenean lortu dute baloia betza mantentzea, Irundarrek laguntza honak orain Gazte direnak, zelai erdiko pasabide horiek itxiz. Irazema jokalari obalaren inguruan, askata dute baloia berriz ere Galen bila azkar, barruantza ondo ginez, Indartxu, Aitor Asurmendi, lau jokalari baloiaren inguruan Uztartze Laxoa, atera dute obala baiztuta dago, berriz ere barrutik, zigerrikituak bilatu nahian. Gaztedi nekatuta ikusten dut, fisikoki ezin eutxi. Berriz ere barrutik, plakaketa hona da, lurrera bota dute. Kontuz orain barreraketa, bat biko hona da, paseak orain azkarrak dira. Besotik besora. Korrikaren lekukoa bezala, eskutik eskura. Lekukoa ez, obala eskutik eskura. Korrika gainera, atzoko, gaua honetan pasada Gasteiztik. Eta goratu bihar amaitzeko dela korrika. Bihar iritsiko da Bilbora, atarratzetik Bilbora iritsiko da bihar, baina momentuz Gamarran lekukorik ez. Gamarran obala daukagu, eskutik eskura. Txingudi ari da mugitzen eta korrikari direnak Gaztediko jokalariak dira, baloiaren atzetik.
Animo juak, animo roak. 20 minutu besterik ez partidari. Partida amaitzeko. Tuxa, orain. Zelai erdi horretan. Luze jokatu dute, ondo potxatu dute. Abantai izango dugunean. Uste dut, bai. Zartze geldoarekin, fase estatikoarekin. Jarraituko dute. Tunelean. Baloia sartzeko prest, irundarrak. Txingudi jarriko du baloia jokoan. Emandu agindua David Biletak. Ongiatera dute. Urrutien dagoen kontrako egal hori erasotzeko. Zierrikituen bila, espazio libreen bila. Baskulazioa ona Gaztedirena, laguntza onak. Bloke moduan aldeatera eta estera mugitzen defentsako lanean. Berdegunearen zabal eta sakonean orain ongi defendatuz azken minutu hauetan. Hobeto xago behintzat bai, 75 minutua gamarran. Pase luzea, ongi potxaratu. Oraingoan Txinguiko Carlos Lorak. Ekin eta bultza bi taldeak. Fisikoa da. Berantza egin du. Ritmo puntxu bat galdu partidak. Jarriko hortasun gutxixiago. Dinamismo puntu bat ere galdu du. Joko estatikoan askoz ere gehiago. Zelaiak ere gero ez da pixu gehiago daukan hola ez. Eta egoera horretan, parekietasuna agerikoa da, bai emaitzan, eta baita jokoan ere emeretzina. Hemen gamarratik, zuzenean ETV honen Euskal Liga Seniorreko bigarren mailako 16. jardunaldian Gaztedik 19 puntu ditu markagailuan. Txinguik beste, hainbeste, Oier Zumarraga mikrofonoan. Partidaren tentsioa zuen ganatu, zuen etxe guztietara. Kirol ez profesionala bidaliz, detailerik galdu ez dezazuen, ETV-ren plataforma digitalean. Eta goratu kirol ez profesionalaz gain, badituzuela zuzeneko saioak, badituzuela diferitutakoak, artxiboko saio historikoak, dokumentalak, telesaiak eta noski, kirol eskaintza ere bai, kirol eskaintza zabala, Euskal Herriko kirolez profesionala esan bezala, zuen ganatzeko aldaketak bi taldeetan. Gazte dinguratuz. Marko Dufresh aginduak emandez, Txinguiko atzeko lerroari. Uztartze hori desegin egin da, mugitu egin dira. Aitaren batean eta dute Gazteriko jokalari baloia. Barruantza eginez, kontuz. Txegure agertu dute, orengo honetan bai.
Fisikoki freskoxiago Gaztediko jokalariak. Azken errori eraso nahian, bortxatu nahian. Okaldien hasia, gertu dute entxegua, Gasteiztarrek gertu ikusten dute, jada usaintzen dute entxegua. Xingudikoak nola edo ala defenditu nahian, baina ataka estuan dira, Kinkaliarren dira, zeinen ongi egin duten orain barrerak eta barrurantzako mugimendua bikaina izan da. Txingudik ezin izan dieo, eutxi barrenak eta horri, Gaztedi aurreti da berriz markagailuan, beste 5 puntu Gasteiztarrentzat, poza, zalen artean, poza, Gamarrara gerturatu diren zalen artean, Txingudik 19, Gaztedik 24. Transformazioko aukera ere oso garbia, parez pare du, 5,6 metroetatik sartu beharko du baloi hori, jaurtitzeko prest. Futboleko penalti jaurtiketa bat bailiz bezala, jaurtiketa... Hogeita 6-19. Urrea balio zuen azken entxegu horrek, zaleak animoso daude, garaipen gozez. Uztartze geldoa, atera dute baloia, beste entxegu baten bila, Gaztedikoa kongireki dute baloia, kontuz barrenak eta iritsi dateke, autobidea dauka barrutik, ondo plakak eta azkenean lortu dute lurrera boteratzea, baina arriskoa jarraitzen du, ez dute baloia berreskuratu, baloia hori abirera, azkenean berreskuruta dute baloia bai, Txingudikoek, azken unean ies egin die baloi horrek, eta behintzat, erasori ezerezean ustea lortu dute, erasori desaktibatzea lortu dute, baina erasoak, horrek ez du esan, erasoak hemen amaitu denik, uztartze geldoarekin berrekingo baitie. Momentuz, Gaztedik 4 entxigu egin ditu, 3 transformazio sartu, Txingudik aldiz 3 entxigu egin, eta transformazio bakarra. Ez 2 transformazio hori da, 3 entxigu, eta 2 transformazio Txingudik. Egaletik egalera, Txingudik diagonal luzea sartu du. Erasoko jokalari horiek lekuzkan pausteko.
Borroka estua, borroka latza, borroka gorra, borroka intensoa. Jar ieza diozue nahi duzuen adjetiboa, baina azken 5 minutuetan sartuta gaude. Gaztedi abantailari eutxi nahian, Txingudi aldiz kontrakoa. Markagailuan gerturatu nahian, markagailuan gerturatu liokeen Entxeguaren bila. Gaztedi denboraldiko laugarren garaipenaren bila. Txingudik aldiz, laugarren porrota kateatuko luke jarraian denboraldiko 8. Aurrera pausa emango luke garaipen honekin Gaztedik. Esan dugun bezala datorren jardunaldia piriak 18-19 horretan, asteburu horretan jokatuko da. Aste santuak behin pasata, pentsa orduan ze garrantzitsua den oporretara etxeko lanak eginda joatea. Estela aste santutan, aste santuak ikasten pasatzea badakizue ze gogorra den. Baloi hori boteka, untxia bezala. Barrutik kanpora ginez, baloiak hegaletara mugituz, banakako jokaldia bilatuz, orain barrutik, kanpotik barrura ginez, baloiak gidatuz. Gau ere gainera etorri zaigu. Ilunpean bitaldeak jokatzen. Eta iluntasunari argi pixka bat jarri nahian, argi printzeak eman nahian. Txingudi daukan guztia zelaiaren gainean utziz usten. Entxegu horren bila, berdinketaren bila. Momentuz ez da iristen. Minutu bat eta laurden amaierara iristeko David Bileta epaileak hori badaki, okoa geldirik momentuz. Azken lerro hori defendatzen Gaztedi, ikusiko dugu lortuko duten ala ez. Kinkalarrian berreskutu du baloia kontra esan irtengo dira, azkenean bai. Berreskurapen horrek urrea balio zuen, baina segidan galdu dute baloia berriz ere Txingudik erasoan jarraitzeko. Txingudi bajekin, nekatuta, lesioekin, jokalari asko falta zaizkie, deialdi oso matzarekin, 18 jokalari soilik dituzte eta Gaztedi aurrean. Talde gaztea eskarmentu faltarekin, baina gogoz beterik bola txarrari buelta emateko kontuan izan da. Bueno, nahiko estruktura profesionala duena eta filial bat izanik goratu behaien lehen taldea. Estatu mailako 2. kategorian lehiatzen ari dela.
Orezko B mailan, Espainiako bigarren kategoriari garrantzitsuenean, eta une honetan gainera mailari eusteko borrokan dabilena, Gaztediko lehen taldea ere bai, beraz, egitura duen, sendoa duen taldea hor Gaztedi. Gaurko garaipenaren bila asko balioko luke. Zaleen artean ere urduritasuna nabari da. Zer esanik ez, entrenatzailearen artean. Eta bien bitartean, bi taldeak hor borrokan, lurrean. Daukaten guztia emanez. Energiaz justu xamar nabari dira jada. Erritmo aldaketa horiekin. Baina Txingudik azken aukera izan lezake. Berdinketara heltzeko. Entxegu agertu du. Ikusiko dugu. Aukera ona Txingudik, Gaztediren defentsa lerroa. Azkenean iritsi da bai. Iritsi da entxegua Carlos Lorak. Lortu du 22 metroko entxegu marra gurutzatzea. Eta orain presio guztia transformazioan asmatu ezkero. 26 jarriko liratezke berdinketarekin markagailuan. Utxein ezkero, garaipena Gaztedirentzat. Tentsio handia. Badi joa. Transformaziorako angelu txarra da, ez da jaurtiketa bat ere erresa. Jaurtitzeko prest. Dena jaurtiketaren esperioan. Tentsioa nabaria da, isiltasuna. Azkazalen hotxa ere entzun daiteke hemendik. Bi taldeak arnasari eutxi ezin da. Jaurtiketa torriko da. Eskuin egalonetatik. Jaurtitzeko prest. Transformazio dator. Utxe egin du kasuetan. Lutxo Etxeberriak. Eta beraz, garaipena Gaztedirentzat, garaipen estua. Benetan borrokatua. Gora berandiko partida, baina azkenean etxeko taldea nagusitu da. Hemen Gamarran, Zaleen animoekin batera. Gaztediko 26, Txingudik 24 amaitu da neurketa. Gamarran, hau izan da beraz gure partetik dena, gizonezkoen Euskal Liga Seniorreko bigarren mailako 16. jardunaldi honetan. Plazerra izan da, arratsalde hau zuekin, pantailaren beste aldean zaudeten guztiekin batera igarotzean. Azkenean Gaztedi taldearen garaipena bizi izan dugu, garaipen landua, tentsioarekin, joko onarekin ere bai tarteka. Gehiago izan dira lehenengo zatian, bigarren zatian azkenean eutxi egin diote nola dena dela partida orekatua, lehiatua. Gure partetik, plazerutxa izan da, une hauek guztiak zuekin partekatzea. Espero dugu guk bezain beste zuen etxetan gozatu izana gaurko partida honekin, eta errugbiak ez zuetenik, eta datorren astean hemen izango gara berriro kirol gehiagorekin eta emozio berriekin. Irudi honekin agurtuko dugu gaurko emanaldia. Bitaldeak kirol legez elkarri agurtzen, elkarri bere eskerrona emanez, errugbiaren xarma hause baita, errugbia gainontzeko kirolen gandik desberdintzen duena hause baita, talden artean dagoen errespetua. Txalo zaparra da bi talden partetik, baita armailetatik ere. Horrela ba, Gaztediren denbaldiko laugarren garaipena gorantza begira jartzeko, Txingudik aldiz bere dinamika txarrari jarrepena eman diogu. Horrela ba, Oier Zumarragak agurtzen zaituzte, urrengo asterarte lagunok kirol gehiagonekin itzuliko baikara. Ondo izan eta ondo pasa aste santua. Agur!